Zinema ikasketak bukatu nitunean, egia da programazio lanetan hasi nitzala, laburmetraiak programatzen, zinegoak jaialdian laburmetraiak programatzen ditut, eta beti izan dut interes handia bai zinea ikusteko, zineaz hitz egiteko, zineaz irakurtzeko, eta egia da beti eduki izan detela grin hori zinea egiteko, ikasketak bukatu nitunean, lehenengo pelikula, Aritz Morenoren lehenengo pelikula egin nun, Señor y Señorak ekoiztuzuna, Ventajas de viajar en tren, deitzen da. Eta, bertan zuzendaritza departamentuan egin nituen, meritorio lanak edo. Nik aukeratu nuen zuzendaritza departamentua, ze beti eukiet interesa handia aktoren lanean, zuzendaritza lanean eta bar, eta nik uste nahiko argin nekala zuzendaritza departamentuan lan egin nahi nula, noizbait salto hori emateko. Salto naturala izan da nik aukeratu nulako eta oso argin nekalako, baina egia da, ez naizela ausartu zuzenean zuzentzera, urte batzuk egon naizela pixkat departamentu horretan besteek nola egiten duten ikusten, zuzendarien ondoan lan egiten eta beraiek erreferentetzat hartu ditut, gero ausartu naizenean nire pausa emateko. Bai programazio lanetan ibiltzea eta baita zuzendaritza departamentuan ibiltzea, zuzendari potenteen ondoan lan egiteak asko aberastu dula, ez dakit, nire begirada edo nire lan egiteko modua edo nola egin nahi ditudan gauzak, ez. Alaudarekin lan egin dut, Esti Urresolarekin, Paul Urkijorekin, Itziar Boiainekin, eta azkenan zuzendaritza departamentuan eta haiengandik hain gertu egoteak oso eskertuta nago, aukera horiek eduki izanagatik. Kortoak programatzeak ere nik uste begia ezten doa, nik uste zinea egin nahi badezu, zinea ikusi egin behar dezula, zineaz irakurri behar dezula, zineaz hitz egin behar dezula, eta horrela pixka bat sortzen edo eraikitzen zoazela zure begirada. Asko dakat ikasteko, asko dakat egiteko, eta asko dakat lan egiteko, baina gutxinaka orain pausa ematera ausartu naiz, Silbinarekin batera egin dugun laburmetrai honetan, eta gogo handia dauzkat ondorengo edo datozen proiektuetan lan egiteko. 2020 urtean pelikula bat egin genuen elkarrekin, horrez ezagutu ginen Silbina eta biak geunden zuzendaritza departamentuan, eta egia da hasieratikan oso ikuspegi antzekoa genekala, biek nahi genula zina egin, Silbina Argentinan jaio zen, duela 19 urte etorri zan honea, eta ez du hainbesteko erraztasuna eduki zine munduan sartzeko, agian egia da euskal zinema, ez dakit nola esan, baina apur bat endogamikoa izan daiteke, ez da beti hain erresa muturra sartzea, eta azkenean Silbinak bai eukidula neregan apoio hori edo babes hori, zenik gaztea, nik UPV-en ikasi nun eta gazteago nintzela sartu nintzen mundu honetan, eta esango nuke errestasun gehiago eduki ditu dela, eta nik ere babesa eta erreferente bat aurkitu dut beregan, azkenan esperientziak eta generazio aldaketa horrek bai eman digula aberastasun hori. Pelikula bat egin genuen elkarrekin eta pandemia garaian konfinamendu bat tokatu zitzaigun egitea, eta asko hitz egite genuen, pelikula asko ikuste genitun, pelikuletaz asko debatitze genuen eta bar, eta egun baten nik pelikula dokumental bat ikusi nun intersexualidadeari buruz, pelikula frantses bada, eta horretan inspiratuta eta horrekin pixka bat obsesio puntu txiki batekin galdetu genion gure buruari ea posible zen mundu ez bitar batean bizitzea, ez? Eta horregatik nahi izan genuen gure personajea edo gure pertsonai nagusia mundu bitarra dan gizarte batean kokatzea eta gorputz eta identitate ez bitar bat ematea ikusteko ea benetan lekua daukaten horrelako identitate, esperientzia eta gorputzek. Eta hori izan da gure intentzioa eta horregatik egin dugu Ultramarino. Nik uste oso zaila dela autorea eta obra guztiz desberdintzea, ez? Nik pertsonalki gizarte bitar batean kokatuta eta genero markadorek agintzen dituzten hainbat eta hainbat lege edo arau ez ditut inoiz bete, txikitatik izan dut disforia kontu hori, eta azkenean guk nahi genuna zen pixkat zalantzan jarri eta mahai gainean jarri esperientzia hauek dauzkaten zailtasunak eta sufritzen dituzten biolentziak, eta hori bai egia da gugan asko
askotan hitz egin degula, guk ere horrelako sentsazioak eduki ditugula txikitatik, ez? Eta oso personala da proiektu hau, intentzio handiarekin, eta bueno, zazu edo gure personaia bada pixka bat gu, edo gure parte txikiak badazka noski. Guk harreman handia daukagu itsasoarekin, ni arrantza familia batetik nator, eta Silbina etorri zanetik Ziburun bizi da, iparraldean. Eta harreman handia daukagu itsasoarekin, itsasoarengandik gertu egotea asko gustatzen zaigu, itsasoak asko eman digu, ez? Eta aproposa iruditu zitzaigun arrantza herri batean kokatzea gure pertsonaia eta gure historiako familia, ze uste dugu arrantza herriek eta herri txikiek, kostako herriek, tradizio oso estuak dazkaten herriak diala. Eta guk nahi genuna zen gizartea bitarra dela argi utzi, ze gauza askotan pauso asko eman ditugun arren, uste dugu gure begiradak edo gure sozializatzeko garaian oso zaila dela begirada hori genero ez bitar batetik ateratzea. Pelikula ikusi duen jende asko etorri zaigu galdetzen, baina zer da, neska edo mutila, azkenean horrek niri gustatzen zait hori galdetzen digutenean, ze horrek argi uzten du gure mundua ulertzeko moduak exigitzen dula jakitea zer dan persona bat, zer dan identitate bat benetan zer dan. Orduan, gizarte bitar hori irudikatzeko herri hau aukeratu genuen, Donibanen rodatu genuen pelikula. Eta, tradizio bat irudikatu dugu, tradizioa inventatu egin dugu, antortzen jetxieraren tradizioa eta inventatu egin dugu, baina gure ideia zen gizartea benetan nola arau hauek, nola diran bitarrak eta dikotomia hori irudikatzea zen gure helburua. Bai, gizarte bitar horren iruditeria edo eraikitzeko egin duguna da tradizio hau asmatu dugu edo da arrantza gizonak menditikan jaisten direla antortxekin eta emakumeak eta umeak behian gelditzen direla arraizopa edo tradizioaren parte da arraizopa hori prestatzen, ez? Ze gertatzen da, 16 urte betetzen dituzunean, herri horretan, mutilak edo gizonezkoak, eskubidea dakatela arrantza gizonekin menditikan jaisteko eta 16 urteko neskatilek jasotze dutela bere ama edo amonarengandik errezeta hori. Orduan, hori da pixka bat simbolikoki nola guk askotan tradizio asko heredatu egiten ditugun, ohitura asko heredatu egiten ditugun eta askotan arauak ere heredatu egiten ditugula, ez? Hori izan gure ideia. Azkenean korto batean ez dizu ere zainbesteko denbora ematen zerbait hain sakon garatzeko eta iruditu zitzaigun oso zinematografikoa zela, suakin nola jaistezian gizonak, gauez, emakumeak eta umeak behian gehatze ziala, iruditzen zitzaigun irudi aldetikan ere potenta izango zala eta hola sortu zen. Bai, isiltasunaren egia da autu bat izan zala, gure personaia nagusiak ez genuen asko hitz egitea nahi, ze, uste dugu keinuekin, begiradekin eta berak bere bizikletarekin herria erakusten digun hein hortan askoz gehiago esango zigula hitzekin baino. Eta, azkenean egia da, personaje hau nahi genula kokatu bi mundu edo mundu bitar horren erdian eta ez dela gure intentzioa ez dela posizionatzea. Gure intentzioa ez zen trans esperientzia bat kontatzezun historia bat egitea, baizik eta historia ez bitar bat. Bai, egia da, soinuaren tratamenduari buruz ere asko hitz egin degula, ez? Korto egin baino lehen eta rodajean eta baita postprodukzioan bai. Irudikatu nahi izan dugu familia euskaldun bat hitz asko erabiltzen ez ditun familia bat. Esan dezakegu ez begiradekin eta komunikatzen den familia bat, ze pixkat, gure esperientzia ere hola izan dalako. Eta soinuaren mundu hori edo mundu sonoro horren eraikuntzan postprodukzioan asko landu dugu ze sugarren hotsa, itsasoaren hotsa, bizikleta, eta elementu guzti hauek sortzen dute pixka bat zazuren mundu hori. Eta zazuren mundu hori azkenean beste aberastasun baten eman nahi genion, ez genion mundu bitar horren ezaugarririk eman nahi, horregatik sortu dugu pixkat atmosfera desberdin hori. Donibanen rodatzea
gure erabakia izan zen, oso herri polita iruditzen zaigulako, eta egia da, herritarren aldetikan kriston harrera eduki degula, adibidez, bertako emakume batek sareak, arrantza sare pila bat utzi zizkigun, arteko material pila bat, bertan elkarte batean rodatu genuen eta bertan sortu genuen edo arteko departamentuek kriston lanaren ostean etxea sortu zuten, hori, esan nahi dut, hori ez da benetako etxe bat, elkarte bada berez, eta behekin zuten kriston lana, eta egia da, gero, azkeneko sekuentzian dauden figurante guztiak, denak gure lagunak, ezagunak, familia, eta gure bide lagunak direla, ez? Eta, denak kriston gogoarekin etorri zian, abestia ikasi zuten, toma pila bat egin genitun, nahiko komplikatua izan zen, ze, eguraldiaren pendiente gauden, aurreko egunean, kriston egualdi txarra intzulako, seta edo dekoratua inundatu zitzaigulako, ze itxasoaren gainean geunden rodatzen, eta marea biziak zeuden, eta orduan ura itxasoa igo zen, eta set guztia inundatu zitzaigun, eta hurrengo egunean rodatu genuen figurazioaren sekuentzia potolo hori, oso ordu komplikatutan, ze azkenean iluntze ordua zen, eta orduan, bakizu ez, zinean beti ibiltzea presaka, eta jendeak oso ondo erantzuzun. Gero egia da, Bilbon estrenatu genunean figurazio bezala parte hartu zutenak etorri ziala, oso pendiente, oso pozik, eta ni, eta Silvina eta biok oso eskertuta, ez? Esan diegu, pelikula gehiago etorriko direla, eta figurazioa beharko dugula, beraz, prestatzeko.